Zure ni.eus posta elektronikoa ni.eusen kontsultatzeko aukera duzu baita Gmail bezalako zerbitzu batetik ere. Adibidea abildua ni.eus kontua erabiliko dugu adibide gisa, zuk horren ordez, zure benetako posta helbidea erabili behar duzu. Gida honek doako, premium eta erraldoia zerbitzuetarako balio du. Bat, Gmailen ezarpenetara sartu. Sartu zaitez zure Gmailera. Barruan zaudela, engranai itxura duen ikonoan klik egin. Sartu ezarpenak estekan. Ondoren, kontuak eta importazioa arlaitzean sartu. Bertan, begiratu beste kontu batzuetako mezu elektronikoak atala bilatu ezazu eta gehitu posta kontu bat estekan klik egin. 2. Zure ni.eus posta kontua gehitu. Gehitu posta kontu bat estekan klik egin ondoren agertzen den leihoan zure ni.eus helbide elektronikoa idatzi eta hurrengoa sakatu. Ondoren, inportatu nire beste helbideko mezu elektronikoak POP3 aukeratu eta berriro ere hurrengo botoian klik egin. 3. Osatu konfigurazio datuak. Hutsuneak beteko ditugu orain. Erabiltzaile izenean, zure helbide osoa idatzi. Kasu honetan, adibidea abildua ni.eus eta pasahitza atalean, idatzi ezazu kontua sortu duzunean jarri duzun pasahitza. POP zerbitzaria eremuan mail.ni.eus jarri eta takan bederatzi bost balioa aukeratu. Erabili beti konexio segurua SSL posta eskuratzean aukera hautatu. Azkenik, gehitu kontu bat botoia sakatu. Hurrengo pausoan, bai mezuak helbide horrekin ere bidali nahi dituzula aukeratu eta aurrera jarraitu. Zure izena idatzi, zure mezuen hartzaileak ikustea nahi duzun izena eta tratatu alias gisa aukeratu ondoren, hurrengoa botoian klik egin. Azkenik, bete itzazu SMTP zerbitzariaren datuak. SMTP zerbitzarian mail.ni.eus jarri eta takan 587 balioa aukeratu. Erabiltzaile izenean zure helbide osoa idatzi, kasu honetan, adibidea abildua ni.eus eta pasahitzean zuk kontua sortzean jarri duzun pasahitza. TLS bidez babestutako konexioa aukera hautatu eta sakatu gehitu kontu bat. Googleek egiaztapen zenbaki bat bidaliko dizu zure ni.eus posta elektronikora. Sartu zenbakiak egiaztapen laukitxoan eta sakatu egiaztatu. Hemendik aurrera Gmailetik mezu bat bidaltzerakoan mezuaren igorlea hautatzeko aukera edukiko duzu. Mezuak zure ni.eus helbidetik bidali ahal izateko.